Azken egunotan, EAJ bat ikusi dugu Urkullu lehendakariaren ordezkapena edo erreleboa modu ordenatuan kudeatu ezinik. Deigarria egin zaigu nola eman duten erabakiaren berri, baina are eta deigarriagoa egin zaigu nolatan Ortuzar jauna edo eta Euskadi Buru Batzarra bera erabakiaren nondik norakoak azaldu ezinik ibili diren. Argazki robot batetaz aritu zaigu, baina horretaz haratago ulertezinak egin izan dira emandako azalpenak. Testu inguru horretan, deigarria baita ere, gobernuko beste alderdiko idazkari nagusia, Andueza jaunak, agortutako eredu batetaz hitz egin digu. Eta guk uste dugu, lehendakari gai agortu bat baino haratago, EAJ, PNV, PSE, aliantza bera dagoela agortua, eta agorpen zantzuak jada, aliantza horren gobernuan bertan ere ja agerikoak izaten ari direla. Badaukagu gobernu bat, ditugun benetako arazoei heldu ezinik, uste dugu ez duela ulertzen, ezin ulerturik dabilela ditugun erronkek eskatzen dituzten aterabideak zeintzuk izan daitezkeen, edo eta arazo horiek kudeatzeko, abordatzeko behar diren bitartekoak zeintzuk izan behar izan diren, eta esan bezala jada beraiek dira nolabait agorpen zantzu horiek onartzen dituztenak. Azken hezkuntza legearekin ikusi dugu, aldaketa batzuk egin dituzte, ezer aldatu ez dadin. Alegia edukiko dugu hezkuntza lege berri bat, aldaketa sustantzialik gabekoa. Ikusten ari gara arazoak ditugula Osakidetzan, ikusten ari gara arazoak ditugula Ertzaintzan, eta ikusten ari gara hain beharrezkoa eta hain urgentea den trantzizio energetikoari ere ekiteko izugarrizko zailtasunak dituela gobernu honek. Beraz, ambiziorik gabeko gobernu baten aurrean gaude, bulkada nahikorik ez duen gobernu baten aurrean gaude, eta azken batean zero batura eskaintzen duen gobernu baten aurrean gaude. Euskal Herria Bilduk uztailean jada ziklo politiko berri batetaz hitz egin zuen, orain badirudi guztiek hitz egiten dutela horretaz, baina guk gauza bat ohartarazi nahi du. Ziklo politiko berri hori etorriko baldin bada, etorri behar da aldaketa politiko batekin eta etorri behar da erregenerazio politiko sakon batetik. Leioak zabaltzeko ordua da, aire berriari, aire freskoari ateak zabaltzeko garaia da, eta esan bezala herri honetako politika publikoak dagokion zentzuan, dagokion norabidean kokatzeko garaia da. Beraz, Euskal Herria Bildu erabat konprometitua dago ziklo politiko berriarekin, aldaketarekin, eta uste dugu Euskal Herria Bildu indartsuago bat, gero eta indartsuago izango den Euskal Herria Bildu bat izango dela aldaketa horretarako berme nagusia.